Bai, begia ezan, eustez ez giroen bat ere, espero hainbeste jende. Be, Kurdistan iburuzko hitzaldi bat eman nahi ginuen, ba, bertako Michel Alison, bertako emazte kurdo batekin. Eta gero beste bi baziren zadekoak, joan direnakan brigada batekin arat, feminismoa eta lantzera. Na, pentsatzea gaur egun, horako interesa sortzen alduela horako gai batek, esan nahi du, agian hemen ere badela itxarupena, du jendeak badura gogoa, justuki. Ba, buru jabetasun bati buruz lan egiteko, kezkak badituela, erantzunak dituela, eta bo, gaiak baduela garrantzia, eta hori da berdin beste pausu bat dela eraikuntza fase batean hasteko, ez? Itzaldian nahi izan ditugu bereizi bi bloke bezala, lehena interesatzen zitzaiguna HZ-etako gai oroko jari lotua zen buru jabetzaren inguruan, horiek ari diran esperimentatzen konfederalismo demokratikoa, eta ba, badute antolaketa bat, egizegi, komunetan taula. Eta pixkat hori interesatzen zitzaigun, eta beste blokea izan entzen feminismoa nola badituzten emakumeen bojokarako taldeak, eta hori bi bloke horiek, eta biziki interesgarria izan da. Festivalak badu bere, ez dakit hasieratik, baina bere sede bat da beti lantzea hori antikapitalismoa, eta pixkat buru jabetasunaren tiratzen duten hainbat gauza. Eta beraz, hasitz janaritik, komunetatik, musikatik, saiatzen da, beti, aurten bat ez ere bai, buru jabetasuna lotzen, eta ez tabaidak ere bai, badugune bat, ez aurten. Eta behori da, azkenean festivala dela gune bat, pixkat teoria, praxia dena lotu nahi den, ideiak ez diren bakarrik hori burbuila batean egon behar, baina praktikarat ere eman behar ere bai, eta aldi berean praktikek ere bai, hemen edaten bali mauzu bauzbir bat edo bertako garagardo bat ere bai, jakitea pixka bat buru jabetasuna bere zabaltasun osoan ere bai nola teorikoki landu daiteken eta aurrera eraman daiteken, ez? Bai, uste dut ez da bai daguneak, bereziki horretan balio izan digula ekartzeko gure gana esperientzia desberdinak, bezadekoa, kurdistangoa, gero erotasunari buruz egiteko, ukaiteko ez da bai da bat gure artean ere bai, eta gero buru jabetzari buruz. Esperientzia desberdinak ez da bai datu eta gurera ekartzea, nire uste ez da hain importantea ez da bai dagunea.